Vamos a dar comienzo a la sesión. Emango diogu, giza eskubideen ikastaroaren klausurari, aurten 26. edizioa ospatzen dugu, eta beti bezala derrigorrezkoa da Donostiako udalari eskerrak ematea, ikastaro hauek babestu dituelako, duela 26 urtetatik ona, eta esker honekoak izan behar dugu, uste du garrantzitsua dela Donostiarrek jakitea udalak ere denok ordaintzen ditugun zergak erabiltzen dituela kulturarekin lotutako auzietan eta elkartasunean unibertsitatearekin ere bai. Gaur hemen gurekin dugu luxu handi bat, Afganistango epaile bat dugu. Historia pertsonal oso gogorra duen emakume bat, epaile bat dugu. Espainiera pixkat badaki, baina oraindik ere gehiago ikasi beharrean dago. Horregatik dugu itzulpena, rima itzultzailea dugu, ekintzailea behar bai giza eskubideen alde, eta baita ere beste itzultzaile bat euskarara egingo duena. Eskatu didate, saioa bukatu ondoren entzungailuak aulki gainean usteko ez duzuela kanpora atera beharrik. Eta Nazima Nezrabi, Afganistango epailea da, zientzia politikoetan lizentziatuta, eta Afganistan, pentsatuko duzuen bezala, ez zailan hori ikastea, iazko abuztura arte Bagarrameko espetxeko epailea izan da, barne eta kanpo segurtasunaren aurkako delituetarako eta terrorismo delituetarako auzitegi berezia. Espainian exilatua dago, ezin ditekelako beste modurik izan, zorionez, beste epaile askok ez dute oraindik zorionez lortu herrialdetik ateratzea, ze Estatu Batuak alde egin zutenean eta talibanak iritsi zirenean, irteteko aukera herritik minimoak dira. Eta egoera horretan zeuden guztiak, beren epaile lanak utzik behar izan dituzte. Une honetan berak esan didanez, Nazima Nezrabek esan didanez, emakume asko zeudenean justizia munduan sartuta. Nila isilduko naiz, hitza emango diot Nazimari, eta nahi duzunean duzu hitza. Denoi, eskerrik asko Euskal Herriko Unibertsitateari gonbidapenagatik, Juani ere eskerrik asko, eta gonbidatu naguten guztiei eskerrik asko. Giza eskubidei buruz hitz egitera gonbidatu nautelako, Afganistango emakumeen egoerari buruz ere bai. Eta sentitzen dut, ez dut gaztelania menperatzen. Beraz, horregatik itzulpena erabiliko dugu komunikatzeko. Eta orain hitz egingo dizuet Afganistango giza eskubideen egoerari buruz, zuek badakizue egin behar du Nazio Batuen erakundeari buruzko txostenaren informazioa zuek sinesteko zer kontatuko dizuet ondoren. Nazio Batuen erakundearen txostenarek esaten duen arabera, talibanak Afganistanen kontrol hartu zuten. UNAMaren azken txostenak dio, 2021ko abuztutik 2022ko abuztura arte, 160 hilketa, baino gehiago egin zuten talibanak, eta hilketa kasu ere bai zibilenak. Eta 1.406 pertsona baina gehiago lesionatua izan dira eta 700 zibilen hilketa egon da. UNAMaren txostenaren arabera, talibanaek 10 hilabetetan 56 tortura kasu egin dituzte, mehatxu kasu, 23 atxilotze ilegal egin dituzte ere bai, eta ikusten dugu kasu asko daudela zeinetan talibanek izugarrikeriak egin dituzte. Gainera, zigor inhumanoaren lekuko izan gara Afganistanen. Gainera, kontutan hartzen dugu ere bai Nazio Batuen azken txostena.
2022ko urriaren 26an Richard Bennettek egindakoak eta eskaintzen du azken 12 urtean Afganistaten gertatutakoaz. Eta batzar nagusirari hitz egiten dio eta komentatzen du Afganistango egoera zein den Richard Bennettek eta batez ere emakumearen egoerari buruz, aurren egoerari buruz hitz egiten du Richard Bennettek bere txostenean. Eta batzar nagusi honetan nazioarteko komunitateari eskatzen zion Richard Bennettek ez ahazteko Afganistan, batez ere emakumeak eta neskak ze munduak ahaztu egin ditu. Richard Bennettek aipatzen du egin diren txostenetan gogorarazle gisa erabili behar direla nazioarteko komunitatearentzat Afganistan baita gehien ahaztu den herrialdea munduan. Ahaztuta dagoen herrialdea da. Askoz ere kasu gehiago ere daude txostenean agertzen direnak baino gehiago. Eta egia esan adibide asko eman nitzake nik orain Afganistango emakume gisa. Batek zerikusia du honekin adibidez emakumeek eta neskek ez dute hezkuntzarako sarbidea badakizute talibanak etorri zirenetik, emakumeek ezin izan dutela hezkuntzarako sarbidea izan. Neskek ere ez dute aukerarik eskolara joateko. Eta oso txikiak diren neskak ere ezin dira naktabetan aur eskoletan sartu. Beraz, giza eskubideen egoera Afganistanen oso dramatikoa da. Badakigu segurtasuna dela gairi garrantzitsuenetakoa edo kezkagarrienetako bat Afganistanen. Ze ikusten dugu nola pertsonek ez duten inolako segurtasun neurririk gauza oinarrizkoak egiteko. Eguneroko bizitza sozialean eta bizitza judizialean ere bai. Ikusten dugu Afganistarrak sufritzen ari direla beren egoera osoan, bai eskolara joaten direnean, bai bizitza politikoan, baita ere justizia arloan ere. Hau da, Afganistarrek ezin dute sarbide normal bat izan justiziara, edozein gizartean normala den zerbait. Gainera ikusten dugu nola emakumeak ere, Afganistarrak oroar, ez bakarrik emakumeak, Afganistarrek ez dutela komunikabidetara sarbidea izateko eskubiderik salaketa jartzeko, gertatzen ari dena salatzeko. Adibide asko ikusten ditugu basate baterako Afganistango epaile emakumen egoera zein den, kezkagarria den. Ikusten dugu gizonezkoen epaileen egoera ere ez dela batere ona, baina haiek behintzat badute aukera bat aurrera jarraitzeko bere lanarekin, baina emakumeak ez. Gainera ikusten dugu erakunde publikoen egoera, adibidez parlamentua, senatua, edozein erakunde mota zaindari izan behar duena gizartearen barruan, erabat desagertuta dago, isilarazita dago. Eta gero dugu pobrezia, noski. Ikusten dugu etengabe emakumeak eta neskatilak egun batetik bestera ahal egin behar dutela janari pixka bat lortzeko eta bizirik irauteko. Ni badakit txosten horiek zuzenak direla pobrezia ikaragarria da Afganistanen. Eta esplotatuak izateko eta salduak izateko arriskua emakumeentzat eta neskentzat horrela da, eta baita ere txikitan ezkonduak izateko mehatxu handia da gizartean. Emakumeen egoera eta nesken egoera. Orain horri buruz hitz egingo dut. Ez sinestezina da nola aldatu den egoera talibanak daramaten denbora gutxian, nola aldatu den erabat. Ikusten dugu egoera erabat iluna dela, egoera honetan talibanek ez dituzte emakumean giza eskubidea kontuan hartzen, inongo alderditan. Gainera, emakumeek ez dute inolako eskubiderik ezein arlotan beren bizitzan.
beren generoagatik bakarrik, emakumeak izateagatik, soilik mugatuta daude eta beren bizitza arriskupean dago egoera askotan. Eta uste dut nazioarteko komunitateak zerbait egin behar duela egoera honen inguruan. Emakume Afganistandarrak egoera sufritzen ari dira aspalditik. Emakumeak Afganistanen beste herrialde batzuekin konparatuta, gerra zibilek bizi izan dute, mota guztietako krisiak izan ditugu Afganistanen, konkista etengabeak izan dugu, Talibanen kontrola izan dugu, herrialdearen historiaren hainbat momentutan. Beti ikusi dugu, izugarrikeria hoien lehen biktimak emakumeak izan direla beti, eta neskak noski, eta Talibanak sartu zirenetik, eta aurreko regimena erori zenetik, eta Talibanak sartu zirenetik, eta aitortza egin zitzaienean nazioarteko komunitatearen eskutik, ikusi dugu hainbat artikulu, hainbat lege onartu zirela emakumearekin lotuta. Esate baterako 2009ko maiatzaren 5 kapitulu ditunak eta 44 bat artikulu jasotzen dituena. Eta zer ikusia du lege honek emakumearen kontrako indarkeria. Hori guztia aurretik lortua zen eta Talibanak iritsi zirenean, hau guztia desegin egin zen. Lege hauek guztiak indarkeria hau eta injustizia hau emakumeen kontra, berriz ere hasi eginda Talibanak iritsi direnean. Eta baita ere Kabul erori aurretik, egoera okerrera joan da gure herrian. Eta zoritxarrez, nazioarteko komunitateak bertan bera utzi gaitu eta nazioarteak ere alde batera begiratu du eta izan gara lekukoak krisi honetan, gero eta okerragora jo du krisiak. Ikusten dugu herritarren 80% edo emakumeen 80% oso egoera dramatekoan dagoela. Gaur ni hemen nago ahotsa goratzeko. Benetan aldarri bat egin nahi dut, munduari aldarrikatzen diot, eskatu egiten diot, eta hau galdetzen diot, Afganistango emakumeak ez algara gizakiak, Afganistarrak ez algara gizakiak, hau da, Afganistarrak ez daukagu bizitzeko eskubiderik, bizitza normala izateko eskubiderik, hau da, Afganistarrak ez gara pertsona normalak, eskubidea dugunak bizitza duin bat izateko. Afganistanek hitzarmen asko sinatu ditu iraganean, eta nazioarteko komunitatearen parte da. Baina zoritxarrez, bertan bera utzi dute, eta gobernu askok beste aldera begiratzen dute, gure kasuan. Gaur ikusten dugu, mendebaldeko herrialde ezeinek ez duela bere konpromisoak bete. Hau da, nazioarteko komunitatea ez da aliatua izan Afganistanekin, eta ez dio Afganistani lagundu demokrazia berrezartzen eta berdintasuna sustatzen. Eta giza eskubideak errespetatzen emakumeengan. 20 urtean lortutako guztia galdu egin dugu. Talibanek kontrolatu zutenean, Afganistanen emakumeak eta neskak arrisku handian daude. Laguntza eskatzen dugu emakumeentzat, neskentzat. Espero dezagun mundua gure boza entzungo duela, emakumeen boza. Ze gizakiaren zati bat sufritzen duenean, gainerako gizateriak ere sufritu egiten du. Afganistango emakumeen egoera okerrera baldoan, orduan arriskua izango da eskualde osoarentzat. Nik uste dut zerbait egin behar dugula kosta ala kosta, bai ala bai. Mesedez, heldu eskutik emakume Afganistarrei lagundu guri, emakumeak eta neskak, eskolara joan daitezen, enplegu bat izan dezaten. Emakumeak Afganistarren hori besterik ez dutena, hezkuntzarako eskubidea eta enplegurako eskubidea hori da eskatzen dugun gauza bakarra. Oso eskerrek honeko naiz, eman didazuen arretagatik, uste dut gai hauek oso garrantzitsuak direla, zer ikusia dutela giza eskubideekin, eta baita ere giza eskubide hoien urraketarekin, Talibanen aldetik. Oso denbora gutxi, badakit, badagula hitz egiteko hemen, baina gustatuko litzaidake, hizketan jarraitzea emakume gaiari buruz, eta benetan eskerrik asko eskaini didazuen denboragatik. Muchas gracias a todos. Bueno, pues vamos a abrir entonces un turno de preguntas. Orduan, galdera
txanda bat irekiko dugu. Ez dakit mundu guztiak ondo ezagutzen duen Afganistanen bizidan egoera eta zaldaketak egon diren azken 20 urtean, berak aipatu dituenak. Beraz, berak argitu ditzake kasu horiek norbaitek galdetu nahi baldin badu. Bueno, a mí me gustaría saber Kontuko litzaidake jakitea. Nola lortu zenuen zu ikastea? Nola lortu zenuen ikastea? Hau da, zu epailea zara, prestakuntza duzu, prestakuntza oso maila altukoa duzu. Nola lortu zenuen eskolara joatea? Bueno, gaur egungo egoera benetan ikaragarria da. Gaur egun neskak 7 urtetatik aurrera ezin dira eskolara joan. Ezin dute eskoletan sartu. Baina aurretik 21 urtean eskubidea izan dugu ikasteko. Normal bizi ahal izan gara 20 urtean eta zorionez niri egokitu zitzaidan nire prestakuntza garaia 20 urte hoiekin kointziditu zuen. Eta ari naiz Hamed Kardairen garaia, talibanak erori zirenean, eta gogoratzen bazarete urtebetez izan genuen errepublika bat, eta transizio garai bat zeinean aukera izan genuen hauteskunde batzuetan parte hartzeko. Eta garai hartan, ni oso txikia nintzen, noski, eta zorionez, gai izan nintzen eskolara joateko, eta gainera nire heziketarekin aurrera egin ahal izan nuen, eta zorionez, 20 urte pasa ondoren nire ikasketak bukatu nituen, eta epailea izatera iritsi nintzen. Hori guztia izan zen errepublika zen garaian, eta emakumeak eskubideak genituen garaia izan zen, aukera genituen bizitza publikoan sartzeko ere bai. Eta epaileak izateko aukera genuen 20 urte haietan, adibidez medikuntza ikasteko, medikuak izateko. Baina, bapatean, gure sistema desegin egin zenean, eta 20 urtean lortu genuen guztia bapatean bukatu zenean, desagertu zenean, orain eskuartean duguna ze gertatzen da gaur egun emakume prestatu horiek guztiak ni ere haien parte naiz. Dendena galdu dute. Dendena galdu dute. Eta espero dut erantzungo nizula. Es a ti. Sí, Nasima, muchísimas gracias. Nasima, eskerrik asko zure hitzaldiagatik. Nik uste dut hemen jende gazte desente dagoela. Eta batzuetan, zaila da konturatzea, nola pertsona bat egon daiteken leku batean, une batean, eta gero beste batean, batean ezertxo ere gabe. Interesgarria izango litzateke zuk labur-laburra azaltzea, zu terrorismoan espezializatua zeunden epailea zirenez, 24 ordutan ardun zeundela gainean jantzita zeudenarekin ihes egin behar izan zeuden eta Euskadira iritsi zinen. Afganistanetik ihes egin zuten emakume guztiak, gehienak epaile emakume elkartek lagunduta. Europako hainbat lekutara ihes egin zenuten, bapatean zertxore hartu gabe. Baina hemen errefuxiatuentzako aterpe bat dugu, beste pertsona askorekin partekatzen dena denbora askoan. Eta nik uste dut baldintza oso gogorretan egon bizi ahal izan duzu eraudena. Nola ikusten duzu zure etorkizuna, Nasima?
niretzat oso zaila da galdera horri erantzutea. Ze asko dira, arazo askorekin topo egin dut edo dugu. Nik uste dut batez ere emakumeek arazo askorekin topo egiten dugula. Emakumeak beti baldintza egoki gutxi izaten dugu prestatzeko, ikasteko, herri musulman batean, erabat tradizionala den herrialde batean, oso zaila da emakume batek ikastea eta prestatzea. Baina eskerrak benetan lortu genuela sistema bat izatea emakumeak ikasi ahal izateko eta gu gure burua prestatu ahal izateko. Eta esan beharra daukat hemen, emakume guztiak ez ziren ikastera iritsi edo epaile izatera iritsi edo epaile gisa lan egitere iritsi. 4 urtez ikasten duzu zuzenbidea, ondoren praktikaldi bat duzu, gero ondoko prestakuntza bat, azterketa oso komplikatua eta zaila egin beharra dago gainditzeko, eta nota edo maila handia lortu zutenak, lortu zuten epaile gisa jardutea. Bidea etzen bat ere erraza izan. Niretzat benetan oso zaila da orain horri buruz hitz egitea, benetan gogorra da gertatu da guztia. Nire familia oraindik Afganistanen dago. Eta arazo ugari izan ditugu bidean noski. Eta dena galdu dugu noski. Nire lanpostua galdu dut, nire etxea, nire familia. Eta nire lagunak, nire adiskideak maite ditudanak, eta orain hemen nago zuen artean epaile emakumeen elkarteari buruz, Espainiako epaile emakumeen elkarteari buruz lortu dugu hemen egotea Espainian. Baina esan beharra daukat oso egoera komplikatua dela. Guretzat arazo askorekin topo egiten dugu, ingurune berri batara egokitu behar dugu. Eta gero kontuan izanik nire familia nola bizi den Afganistanen gaur egun beraz, emakume, epaileen, ekartek egin duen lanagu herrialdetik ateratzeko, ies egin genezan, zorionez, 7 emakumeek lortu genuen Afganistanetik ies egitea. 7 emakume epaile. Ni adibidez, terrorismo kasuak eramaten ditun Afganistanen. Eta niretzat oso desberdina da, oso bestelakoa da, beste ingurune batetik bain nator. Eta niretzat oso zaila da. Sentitzen dut atsekabetu egiten bazaituztet hemen esaten ari naizenarekin, baina egia esan ezaken dola erantzun. Egia esan, etorkizunari buruzko galdera, bai, oraindik ere itxaropena txunago, indartsu izaten jarraitu nahi dut, informatzen, borrokatzen jarraitu nahi dut, emakumeak eta nesken alde egiteko, haien aldelan egiteko, ez da porrota onartu behar. Eta ez aukera gisa ere onartu behar, guk borrokan jarraitu behar dugu Afganistango emakumeen eta nesken alde, eta gure lekua aurkitu behar dugu gure lanarekin jarraitu ahal izateko, eta bide honetatik aurrera egiteko esker honeko naiz, ez dakit besterik zer esan. Hola, me llamo Andrea Bertomeu y Andrea Bertomeu naiz eta aholkulari juridikoa izan naiz nazioarte mailan. Gustatuko litzaidake jakitea zure iritzia gai baten inguruan. Nazioarteko komunitatea hitz egin duzun, nola bertan bera utzi duen Afganistan, eta fletatutako hegazkinak batez ere Espainian, herrian ateratzeko enbaixadan laguntzaile izan ziren pertsonak, eta ikusten ziren pertsonak hegazkinei eutsiz herrialdetik ihes egin nahian. Hau justifikatu daiteke, kritikagarria alda jarrera hau da pertsona batzuk ateratzen dituztenean, pertsona hauek ministerioko programak aterpetu dituzte, etorkizuna izango dute, beren alabak ezakize iritzi duzun horren inguruan, hegazkinen inguruan gertatu zen auzi horretan.
milaka eta milaka Afganistandar daudeni bezala erabat harrituta gaudena gertatzen ari denarekin. Eta han zeuden herrialde guztiak kolaboratzen eta laguntzen Afganistango garapenean. Guk denok horren beste Afganistar genituen lanean ere mendebaldeko herrialdeen ordezkarientzat, hori ere horrela da. Eta egia esan ez dakit, benetan harrituta nago gertatutakoaz kontutan hartuz, Talibanak azkenean hori guztia eraitsi egin zutela, nazioarteko komunitateak ereketako guztia txikitu egin zutela, antzuden erakunde guztiak, lanean ari ziren Afganistar guztiak, eta benetan harrigarria da nola Talibanak ez dute bakarrik boterea bere ganatu, baizik eta nazioarteko komunitateak aitortu egiten diela egotea. Oso harrituta nagonik adiskide asko ditut, nire senideak negar egiten dutenak horrelako zerbait ikustean. Hau da, beren lanpostua utzi behar izan dituztenak. Eta denak galdu dugu, esaten dute, baina prest gaude denak galtzeko nazioarteko komunitateak laguntzen balin badiku Talibanak hemendik uxatzen eta hemendik egozten. Kabul erori zenean, ni prestatzen ari nintzen egun hartan lanera joateko, etxetik atera nintzen, eta nire bizkartzainak deitu egin ninduen eta esan zidan itzuli etxera. Itzuli etxera egoera oso txarra da, oso kaskarra, presoak atera dituzte espetxetatik eta zu arriskuan zaude. Eta bapatean, ikusi nuen nola erortzen zen Kabul. Eta niretzat benetan harrigarria zen. Ez dakit egia esan, ezin nuen ulertu, horren beste urteren ondoren horrelakorik gertatu zitekeenik. Hau da, ematen zuen zuela biegundena ondo zegoela, ze gertatu zen bapatean Kabul erortzeko. Gazteak galdu ditugu, jente ugari erail dute, jendea benetan ikaratuta zegoen izututa. Jendea oraindik ere gogoratu egiten bai zuen zentzuk ziren Talibanak, gogoratu egiten bai ziren ze basatiak ziren eta horrek izu soziala sortu zuen. Hau da, baziren ala ere posizionatu ez ziren pertsonak. Hau da, 20 urteren ondoren. Pertsona horiek ere bai, inolako posizionamendurik ez zutenak, prest zeuden edo zer gauza egiteko Talibanak boterera irits ez zitezen. Hala ere, ikusi genuen nola dena aldatu egin zen egun batetik bestera. Talibanak boterera iritsi ziren eta egoera duela 20 urtekora itzuli da. Horretara lehengoratu da. Eta imaginatu, hegazkinetik zintzirekatzen ziren pertsonak batzuetan bezatzen nahi, ama, pertsona horrek badaki ez duela bizirik irango hori egiten badu, baina ze etxipen izan behar du pertsona batek hori egiteko. Hau da, hegazkin bati eusteko. Eta jakinda hori egiten balin baduzu hil egingo zarela. Baina imaginatu ze etxituta, ze etxipen sentitzen zuten pertsona horiek, zenbat aur zeuden inolako itxaropenik gabe, zenbat neska daude ametsik ez dutenak, beraientzat iristezina bihurtu da, eskolara joatea ezinezkoa bihurtu da. Eta nazio batuak han egindako guztia, egindako lan guztia, gartako guztia, desagertu egin zen bapatean. Eta lortutako guztia bildu eta alde egin zuten. ¿Alguien más quiere preguntar algo? Nos deja tumbados, pero hay que... Lerra egin dauzten gaitu, potxe egin da, baina hemen dagoenez aprobetxa dezagun abagunea galderak egiteko. Sí, muchas gracias, sobre todo. Herrik asko, batez ere,
esperientzia ikaragarri hori gurekin partekatzeagatik eta dei hori egiteagatik aldarri hori. Galdetu nahi nizukez gizonezko epailen rola, papera, senarren, anaien, semen, aitonen papera, hau da, emakumeak arbitrarioki atxilo hartu daitezke nahi dutenean, makilatzen direnagatik, diren moduagatik, edo beste edozen arrazoirengatik, eta inolako epaiketengatik egon daitezke espetxean edo behartu ditzakete eskontzera. Hori behintzat ikusten da dokumentaletan eta albistetan, eta ez dut ulertzen zergatik nazioarteko komunitateak ez duen ezer egiten, eta zer egin daiteken gizarte barrutik horren aurka. بله ما یک سخن به شما میگم که اگر در موقف Gauza bat kontatuko dizut. Guk dugun egoera dugu gaur egun senarrak, aitak, semeak, anaiak ditugu, eta beraiek bizirik iraun nahi dute. Hori nahi dute bizirik iraun. Eta uste dute nola bizirik iraun behar dugu, ez dugula beste aukerarik. Lortzen badugu bizirik irautea, ematen du horrekin nahikoa dela, ez dute inolako ametsik, eskatasun ametsik, egoera nolakoa den ikusita. Talibanak hor daude. Hau da, egoera kontrolatzen. Eta ez dago inolako armarik edo indarrik eta Libanen indarrei aurre egiteko herrialdean. Eta interneten begiratzen baldin baduzue, ikusiko duzue, zer ari den gertatzen nesken eskolak ireki dituztenean. Hau da, kalera irten diren gurasoak, manifestazioak, kaleratara dira manifestatzera, esan ez eskolak ireki, baina asko atxilotu egin dituzte, torturatu egin dituzte, eta zigortu egin dituzte, kondenatu. Eta beraz, inork ez du nahi bere ama, bere emaztea edo bere alaba esklabo atxilotu bat izan dadin, edo baitu dezaten, hobe esan da Talibanen aldetik. Beraz, hemen kontua da, mundu guztiak nahi duena da bizirik iraun. Besterik ez, bizirik iraun nahi dugu. Egoera tamalgarri horren erdian. Muy buenas, muchas gracias por la información. Eskerrik asko emandako informazioagatik. Talibanak bizirik iraun dute Errusiarren inbasioaren aurrean. Bizirik iraun zuten baita ere nazioarteko indarren aurrean, NBN aurrean. Nork elikatzen ditu ekonomikoki Talibanak? Nork ematen die dirua Talibanei? Alegia. بله دقیق است سوالتان و این سوال Galdera ona egin didazu. Horrelako galderak egia esan benetan oso onak dira. Babesa handia dute Talibanek, ez balute babesik eta ez balituzte ekonomikoki elikatu, iturri nagusi bat ez balego hor Talibanak laguntzeko eta Talibanak mantentzeko, ez balego hor indar bat haiei laguntzeko, sekula ez liratekeen iritsiko dauden lekura. Ze talde txiki bada, 7.000, horri izaten da direla guztira 7.000 Taliban, baina lortu dute herrialde osoa kontrolatzea 7.000, 5.000 preso, irten egin zirenak espetxetatik, eta gainera esan beharra daukat, nazioarteko komunitateak
bilera edo goi bilera ospetsu hori egin zutenean elkarrezketa baketsu bat bultzatu ahal izateko, nolabait egoera transitarazteko, zer egin zuten, askatu egin zituzten 5.000 preso taliban, espetxeetan zeudenak kalera atera ziren. Eta itun horren ondoren, goibilera ospetsu horretan sinatutakoa, horren ondoren esan beharra dokat nazioarteko komunitateak ez zuela berak agindutakoa bete, ez zuela bere konpromisoa bete, babestu eta zaindu egingo zuela eta bermatu egingo zuela demokrazia egongo zela Afganistanen. Eta boterea eman zieten talibanei. Pero económicamente, ¿quién les apoya? Babesten ditu, badakigu erlijioa, jainkoaren izenean, benetako astakeriak egiten direla. Baina ekonomikoki, hau da armada hain txikia izanik, talibanak, nolatan dute horren beste indarra, eta ekonomikoki nola ze haiek mantentzeko ikusten dugu Ukrainan diru mordoa mugitzen dela, material mordoa mugitzen dela. Eta komatxarteko krisi batek eragina du gugan, eta norbait irabazten ari da, noski. Nik nire buruari beti galdetzen dio, eta Afganistan bezalako herrialde batean. Hau da, gatazka izan zutenak Errusiarekin, denbora luzean, eta indartuak atera zirenak gatazka horretatik. Beraz, nik nire buruari galdetzen dio, nork mantentzen du, nork du diru hori, ze dirua behar da, horrelako erregimen bat mantentzeko. Hau da, erregimen erlijiosoa badakigu manten daitekela makilkadaren bitartez eta gurraren bitartez, baina hori da niri sartzen zaidan zalantza. Nork babesten ditu ekonomikoki talibanak? بله سخنتان بجا است. Bai, ulertzen dut esaten duzuna eta zuzen esan duzu gainera. Islamaren auzia gai aparteko gai bat. Auzi honetan segurunezuk ere ikasi duzu eta badakizu Islamean eskubideak daudela emakumeentzat. Badira Pakistan bezalako herrialdeak esate baterako, edo beste hainbat herrialde boteretsu, musulmanak direnak errespetatu egiten dituztenak emakumeen eskubideak. Eta egia da, armada oso txikia dela, ez direla asko talibanak. Eta egia da, Afganistandarrek egoera oso handiak izan ditugula maila militarrean. Eta lortu ahal izan dugula, esate baterako potentzia handiak menperatzea, Errusia bezala, eta eragutzi egin diogu gobernatzea gure herrian. Eta hor arrakastak izan ditugu, baina esan beharra daukat, militarrak, Afganistanen zeuden militarrak ezin zuten sinetsi nola ari ziren boterea galtzen eta nola talibanak lortzen zituzten eskualdak menderatzea egun batetik bestera. Edo eguna joan eta eguna etorri. Eta konturatu gara eta ikusi dugu talibanak ere babesa lortu dutela Afganistango poliziaren gatik. Bidea ireki baitzien Afganistango poliziak herrialdearen kontrola hartzezaten talibaneka. Eta askorentzat, oraindik ere, gauza enigmatikoa izatera iritsi da, ze oso denbora gutxian, kointziditu egin zuen batetik atzerriko indarrek alde egin zuten, eta herrialdea talibanen eskuetan erori zen, horrek kointziditu egin zuen, eta ematen du kortinaren atzean badaudela gauza ugari guk ezagutzen ez ditugunak, baina ikusi dugu gainera nola herrialdearen barruan ere bai, kontzesioak egin direla han zeudenen aldetik, eta bertakoek ere lagundu egin dutela transizio hori gerta zedin.
egia da, begibistan dago norbait dagoela talibanak babesten. Zuek orain Europako herrialde batean zaudetenak, eta ikasi duzuenak, eta esperientzia handia duzuenak zuen historiari esker, badakizue, ni bezalako norbaitentzat, hau da, hirugarren munduko herri batean bizi naizena, eta nik jakindurierako izan dudan sarbidea oso mugatua izan dela, badakizue, nik ondorio esaterako nuke ez dagoela inolako zalantzirik komunitate nazioartekoak lagundu egin duela hori horrela gerta zedin. Ez dago inolako zalantzarik. Nazioarteko komunitate hauek ez badu laguntzen, Afganistango egoerak okerrera egingo du eta ez dakigu ze hondamendi gertatuko den. Bueno, antes acababas tu Lehen, zure parte hartzea amaitu duzu laguntza eskatuz badakite galdera xaloa egingo dizu dela. Nola lagundu dezakegu? Eta gainera, pixka bat eskantza dezazu, galdetuko nioke emakume epaileen elkarteko ordezkariari hemen dugunari zein modutan egiten duzuen zuen lana? Hori galdetu nahiko nioke hemen dugun elkarteko ordezkariari. Bueno, gai hori zaila zaigu gure jakitea. Nola lan egiten duzue lehenik eta behin emakume hauek beren herritik ateratzeko eta hemen daudenean nola laguntzen dizue? Eta guk ere nola lagundu dezakegu nola lagundu dezakegu horretan? Bai. Bueno, ni naiz epailea, ni psikologiako mundutik nator, eta emakume talde bat dut, emakume epaileak direnak eta lagun pertsonalak direnak. Afganistangoa sortu zenean, nire adiskide epaile hauek, Espainiako gobernuaren bitartez, eta Afganistanen zegoenaren egitura txiki horrekin, lehen espenezkoak ziren kasuekin kontaktu egin genuen, eta emakume epaileen elkarteak lortu zuen 80 emakume ateratzea herrialde askotara. Taldetxo bat Espainiara iritsi zen, gehien bat Bartzelonan eta Madrilen daude, hainbat bideetatik etorri ziren, ez da beti hegazkin batera igota gertatu. Eta Nazima Euskadira iritsi zenean, nirekin kontaktatu zuten eta galdetu zidaten ea aholkularitza egingo nuen, ea harrera egingo nion, ea bera ikustera joango nintzen, gainera aterpe bat egokitu zitzaion Bilboko aldirietan, eta hor hasi ginen prozesuarekin. Berak bere haurtxoa izan beharra zuen, ia 9 hilabeteko haurdunaldia zuela iritsi zen abuztuan, 21 abuztuan iritsi zen, eta irailean haurtxoa esan zuenean, orduan pasatu zideten kasuan hiri, eta orduan guk mentoretza antzeko bat egiten dugu, jarraipen bat egiten dugu pertsona horrekin, eta bisitak egiten dizkiogu, WhatsApp bidez ere laguntzen diogu, ordenagailu bat eskaini nion, jarraibide bat zurekin, eta horrela iritsi zen Nazima, ez da gaur hemen ikusten duzuen emakume berbera. Eta hori da behintzat guk egiten dugun prozesua, emakume epaileen elkarteak horrela funtzionatzen du. Gloria Poiatos da zuzendaria, oso ekintzaile mediatikoa da, saretan aurkitu dezakezue, eta horrela funtzionatzen dute. Hau da, horrela lan egiten dugu. Zu herrialde batean sartzen zarenean eta errefuxiatu estatutua eskatzen duzunan herrialdean galditu behar duzu. Eta Nazima, printzipioz, errefuxiatu gisa sartzen diren pertsonak arrazoi askorengatik, baina batez ere Espainiako sistema ez delako egokiena prozesu osoarentzat, jendeak beste herrialde batera alde egin nahi du, baina zu sartzen zarenean herrialde batean ezin duzu beste batera joan. Zu sartzen zaren lekuan hor gelditu behar duzu. Gainerako emakumeak batzuk Alemanian daude, beste batzuk Kanadan, beste batzuk Ingalaterran, beste batzuk Frantzian daude. Eta oso sakabanatuta daude mundu osoan zehar emakume hauek. Guk hemen Euskadin momentuz bera orain dugun emakume epaile bakarra, baditugu ere beste prozesu batzuk Bartzelonan eta Madrilen eta Valentzian ere bai.
Ez dakit horrek erantzuten dion zure galderari. Muchas gracias. Sí. Hola, quiero Nik galdetu nahi nizuke ze dei egiten diozu nazioarteko komunitateari Afganistani begira. Hau da, ze erakarpen, ze erakarkin erabilieneko zenuke mugimendu sozialetik edo guk zer egin dezakegu herri gisa. Eta nazioarteko organizazioak, organismoak benetan indar ejekutiboa dutenak, hau da, praktikara eramateko edo hobetu ahal izateko egoera, bizi duzuen egoera. Zer egin dezakete nazioarteko erakundeek? Nik nazioarteko komunitateari eskatuko nioke eta batez ere boteretsuei eskatuko nioke eta batez ere gaztei, zuek gazteak zarete, uste dut. Eta Juanek hemen komentatu dit, hemen badagoela lege zuzenbide bat, lege elkarte bat dagoela, gazte elkarte bat dagoela horretan diharduena. Nik uste dut gazteen boza azkenean gogori iristen dela nazioarteko komunitatearen gazteen hauts indartsua da eta batzuetan gobernu baten boza baino askoz ere garrantzitsua da. Beraz eskatzen dizuet gazteoi eta baita ere entzuten diteten gazte guztiei edo ikusten ari direnak streaming bidez eskatzen diet gaztei, entzuten ari diren gazte guztiei eskatu nahi nieke. Eskatu nahi nieke hemendik. Benetan jabetzen badira Afganistanen bizi dugun egoeraz, aitortu beharko lukete edo beren boza altxatu emakumeen eta nesken eskubideak errespetatuak izan daitezen. Hori besterik ez dugu eskatzen, azken batean, emakumeen eta neskatileen nesken eskubideak errespetatzea. Guk ere nahi dugu bakearen kolorea ikusi. Guk ere nahi dugu bizitza, bizimodu on bat izan. Munduan beste herrialdeetan gertatzen den bezala, guk gure eskubideak nahi ditugu. Eta eskubide horiek bakarri lortzen dira zuen babesarekin, egia esan, gazteen babesa oso garrantzitsua iruditzen zait. Eta benetan eskertzen dizuet egiten ari zareten lan guztia. Hola, muchas gracias por tu... Kaixo, eskerrik asko zure historioa kontatzeagatik eta eman diguzun informazioagatik. Galdetu nahi nizuke Nazima, ea herrialde honetan zure karrera homologatu dezakezun eta zer modu zabiltzan gaztelaniarekin. Ea oso zaila irutzen zaizun ikasteko. تشکر از شما تشکر از اینکه galderagatik eta iruditzen zait oso galdera onak egin dizkidazula. Nik ere itxaropena dut lortuko dudala noizbait eta mil esker nire egoeraz kezkatzeagatik. Horren beste urte ikasten eman ondoren, bai ni eta bai nire kideak, nire epaile kideak. Nik ez du niretzako bakarrik eskatzen dut nire egoera antzekoan dauden guztientzat. Ez da bakarri niretzat egiten dudan aldarria, eta gogoratzen naiz Patriziarekin etorri nintzenean ona, hauxe esan niola. Zerbait egin behar dugu gure ikasketak homologatzeko. Zuzenbide ikasituko urtez, gero praktikak egin genituen, masterrak, gero beste ikastaro bat egin behar izan genuen Afganistanen, eta gustatuko litzaidake nire ikasketa, unibertsitate ikasketak homologatzea.
eta Afganistanen zoritxarrez prestakuntza akademikoa ez dago aitortuta beste herrialde batzuen aldetik. Zoritxarrez eta nik hemen eskatuko nioke Espainiari mesedez aitortzeko gure ikasketak. Gutxienez hemen gauden Afganistandarrak errefuxiatu gisa, gutxienez zerbait egin dezatela gure ikasketak homologatu alizateko. Eta mesedez eta favorez eskaera onar dezatela. Ze guk hemen lan egin nahi dugu, enplegu bat lortu nahi dugu, enplegu on bat lortu nahi dugu. Hemen behar bada ezingo dut epaile gisa jardun, baina behintzat abokatu izan naiteke, atzerritarrentzako abokatu izan naiteke, edo beste emakume batzuei lagundu, hemen atzerritar gisa iristen direnak eta haiei lagundu. Eta espero dut aukera hori emango didatela egiteko, eta beste arazo bat ere aipatu nahi nuke, eta zer ikusia duena lizentziaturarekin. Afganistango lizentziatura ez dago hemen aitortua, hemengo sisteman aitortua, eta hemen egin behar dena da berriro hasi, selektibitatea egin, eta unibertsitateko ikasketak egin, eta bar. Beraz, oso komplikatua da, eta egoera asko daude oso kezkagarriak, baina espero dut gobernuak ebatzi ahal izango dituela. Esate baterako hemen gauden emakume epaileak, 7 gara guztira, hemen Espainian bizi garenak, epaileak, emakumeak, eta ni neu ere ona etorri naiz eta eskerroneko naiz noski gobernu Espainiarrak eman didan guztiagatik, hain baldintza honetan dagoelako eta laguntza asko izan ditu dalako nire familia aurrera atera izateko. Eta gogoratzen naiz, momentu batean nire familiak esan zidela, ez dugu ezertxoren nahi dugu zuk salbu egotea eta ondo egotea, osorik egotea. Eta 2008 batea talibanak iritsi zirenean Afganistanera eta handik ihes egin ahal izan nuen. Eta nik hor nire anaia besterik ez dut hemen inguruan eta familiako beste kide guztiak Afganistanen daude. Eta egia esan ezingo nuke bukatu ere egin kontatzeko zenba gauza gertatzen ari diren Afganistanen eta nire familia eta beste hainbat familia bizitzen ari diren egoera. Eta beraz laguntza ere izan nahi genuke gure familia ere hemen egoteko gurekin, baina esaten digute egoera oso komplikatua dela, eta nik onartzen dut, eta badakit egoera oso zaila eta gogorra dela. Eta lehentasunak daudela ere hemen, eta badirela gauza asko kontutan hartzekoak, eta balintza asko ere kontutan hartzekoak, baina esan beharra daukat, edo eskatu beharra daukat. Badakit hemen gaudenak gaur egun hizkuntza ikasi behar dugula lehenik eta behin. Eta honea etorri ginean esan ziguten lehendabizi hizkuntza ikasi behar genuela enplegua edo lan egitearen auzia alde batera uzteko. Baina esate baterako galdu egin ez pixka bat, bai, hau da, adibidez, alokairuan etxe bat lortzeko ere zailtasun handiak aurkitu ditut, ze normalean atzerritarrak mesfidatik begiratzen bai dituzte. Eta batez ere Afganistarrak bai gara, ematen du sorgin gurpila dela ez balin badakakizu hizkuntza, ezin duzu zure egoera normalizatu, jendea ez da zutaz fio, ezin duzu lan egoki bat lortu, beraz zure estatu sozialak ere eragina du. Beraz, nik zailtasun handiak izan nituen 8 hilabetez arriskupean ere egon nintzen, eta niretzat oso zaila izan ziren lehen 8 hilabeteak. Eta zorionez, hainbat lekutan saiatu ondoren, lortu dugu pertsona bat gutaz fidatu dena eta etxean alokairuan eman ziguna. Eta hor bizitzeko aukera izan dugu, arkitu dugu etxe jabe bat horretarako. Baina oso zaila dira baldintzak erbesteratu egiten zarenean eta errefuxiatu gisa etortzen zarenean, baina eskerroneko naiz jaso dudan laguntza guztiagatik, baina egoera esan behar dut oso gogorra izaten dela horrelako kasuetan. Eskerrik asko.
Gracias a ti también. Bueno, quizás contestando un poco a la pregunta que... Da, zuk planteatutako galderari erantzunez, ez dugu hasti handirik izan homologazioen kasuei buruz hitz egiteko. Homologazioak irakasgaiz egiten dira, eta oso zaila da Afganistango zuzenbidea eta Espainiakoa parekatzea, baina zuzenbide fakultatetik behar bada ministeriori planteatu geni ezaioke kontuan agar dezala homologazioa, eta respeto oso esaten dut. Ze gainera zuek epaileak zaretela, ez zaretela abokatu hutsak eta urteetan lanean jardun duzuela. Eta ez dakizuela oso ondo gertatuko den, baina gutxienez saiatu horretan. Izan ere, gaur egun baditugu Ukrainatik etorri diren irakasleak, eta haietako batzuk lanean ari dira Espainiako unibertsitateren batean. Oso soldata apalarekin eta eskolaren matematiko aukerarekin, oso puntualki, baina ingelesa ondo hitz egiten dute, eta beraz hizkuntza da abia puntua, eta behar bada hortik aurrera saia egintezke ere tituluak homologatzen. Bai, eskerrek asko, eskerrek ematen dizkizut zuri eta zuei guztioi oso pozik nago hemen egoteaz. Eta goratzen naiz, ona iritsi nintzenean lehen aldiz Bilbora, enuen inor ezagutzen, eta hain deprimituta nengoen atzean utzitako guztiaz gogoratzen nintzenean. Eta egia esan, enuen aukerarik ere lagundu ziguten pertsonei idazteko, enuen aukerarik izan, esateko orain seguru nago, salbu nago, enuen aukera hori ere izan. Eta, baina, pentsatu nuen gainera, Alemania nuen familia, hoietan pentsatu nuen, eta baina oso pozik nago hemen nagoelako, urte terdi deramat Bilbon bizitzen, eta inoiz ez du diskriminazioarik sentitu Afganistandarra naizelako. Eta beti laguntzen didate, eta eskerrek asko ere bai eman zidaten bekagatik, horri esker ikasi ahal izan dut, eta ingelesa dakidanez, gero bekau eman zidaten nire burua gehiago prestatzeko, eta badakit Espainiarren bihotza oso handia dela, eta nik oraindik homologazio auziak oandikan ez naiz horretan jarri, baina guk eskatzen dugun gauza bakarra da, guk gure buruaren mende egon behar dugu, ez dugu beste inoren mende bizi nahi, guk ikasi nahi dugu, gure burua prestatu, enplegu bat izan nahi dugu eta independente izan nahi dugu, autonomoak izan nahi dugu, buru jabeak oso garrantzitsua da. Eta eragile aktiboak eta dinamikoak izan nahi dugu, bizi diren gizarteari zerbait ematen diotenak, beraz eskerrik asko denoi. Hola, buena tarde. Leon, eskerrak eman nahi nizkizuke, zuk duzun resilientzia gogorrengatik eta oraindik ere handauden pertsonen ganako duzun jarrera horregatik, eskubideak urratzen zaizkienean, eta bereziki emakumei ematen diezun laguntzagatik, eta zer egingo zenuken haien eskubidea oinarrizkoak respetatzeko. Galdetu nahi nizuke, oinarri hartuta ikuspegi juridikoa, eta zure egoera migratoria kontuan hartuz, LGTBI komunitatearen giza eskubideai buruz hitz egingo zenuke, eta nola bermatzen dira eskubide horiek LGTBI komunitatearena. تشکر، خیلی ممنون از سوالتان. در مورد حقوق همجنسگرایان در کشور ما یا در اروپا. Eskerrik asko zure galderagatik. Galdetu didazu Afganistango egoerari buruz, horri buruz, hango egoerari buruz galdetu nahi zenidan? Esan beharra daukat, zoritxarrez, nire herrian ez dute inolako eskubiderik.
LGTBIQ+ komunitateak ez du eskubiderik lehen ere ezkutatu egin behar zuten, bere identitatea ezkutatu egin behar zuten. Errepublika garaian inork ez zituen molestatzen nolabait esateko. Beti ere ez baziren oso irekiak edo ez baziren oso agerian edo ez bazuten bere joeraren berri ematen. Ezin zuten irekiak izan, ezin zuten esan, aizu ni adibidez gehi naiz, ezin zuten amestu ere armairutik ateratzea, horrei etzen existitzen, baina gutxienez ez zegoen indarkeriarik LGTBIQ+ komunitatearen aurka. Eta ez bazuten ezertxo ere esaten, ez zieten ezer egiten. Eta ez baziren agerian jartzen, ez zituzten zigortzen. Beraz, esan beharra dut oso egoera dramatikoa bizi dutela. Homosexual asko daude Afganistanen ezin izan dutenak bizi, eta Afganistandik alde egin behar izan dute. Badugu Afganistandar talde bat ikaragarri sufritu dutenak. Beraiek ederki baitakite ezkutatu egin behar dutela, bere bizitzaren oso parte garrantzitsu bat. Baina lehen da bizi pertsona batek onartu behar du nor den bakoitza, eta gizarteak ere onartu behar du zer den pertsona hori. Eta hori horrela da. Beraz, zuk zure egoera, zure izatea onartuz gero, gizarteak ere onartu egin behar du, eta horrela izan beharko luke. Eta niretzat hain garrantzitsua da hori, pertsona guztiek izan behar dituzte eskubideak eta errespetatu egin behar dira eskubide guztiak, baina egoera oso bestelakoa da Afganistanen. ¿Alguna intervención? No sé si no hay más intervenciones. Parte hartze gehiagorik, utziko diogu atxeden hartzen, emakume gaixonek atxeden hartzen, egia esan atsegin handia da guretzat, plazera handia da zu hemen izatea, giza eskubideen ikastaroak, gogorrak dira, ez gara egoera divertigarria zari, egoera oso gogorrei buruz dihar dugu, eta burbuilantzeko batean bizi gara, eta oso urruti ikusten dugu egoera, baina unibertsitatetik ahalegindu egiten gara ikasleekin, errealitate honetara hurbil daitezen, gu privilegiatu batzuk gara daukagun bizitzagatik, eta guk ez dugu ezer konponduko, baina gutxienez kontzientzia bat izan, gertatzen ari denaren inguruan, eta alde neurrian bakoitzak lagundu dezala bere moduan, hain egoera dramatiko horren aurrean, eta oso garrantzitsua da prestakuntza ikasketak. Oso ondo hitz egiten du, itzultzaile oso bikaina daukagu, eta bera ere giza eskubideen ekintzailea da, Irangoa, eta oso egoera gogorra ere ezagutzen du. Beraz, eskerrik asko hemen egoteagatik, atsegin handia izan da, eta horrekin amaitzen dutugu ikastaroak, eta animatzen ditugu ikasleak, datorren urtera nire matrikulatu daitezen, eta parte ardezazuen ikastaroetan diru publikoarekin finantzatzen dira, eta irikita dago interesa duten guztientzat. Eskerrik asko. ما هم بنوبای خود بسیار Ni ere bai, nire aldetik ere eskerrak benetan gonbidapenagatik, hemen hartu nahi zuelako aukera eman didazue hemen hitz egiteko. Eta gainera eskerrik asko aukera eman didazuelako hemen hitz egiteko eta zuekin partekatzeko, nire bihotzaren parte bat partekatzeko, zuekin partekatzeko eta kontatu ahal izan dizue gainera zer ari den gertatzen
gure herrialdean. Batez ere eskerrik asko gazteei, ona etorri zareten gazteei, eta zuen denbora eskaini duzuen guztiei entzuteko zer ari den gertatzen giza eskubideen arloan Afganistan, eta berriz ere eskatzen dizuet, erregutzen dizuet mesedez, kasu egiteko emakumeen egoerari, nesken egoerari Afganistanen, eta espero dut etorkizun oso ona izango duzuela, eta eskerrik asko.